Azken urteetan, Urduñako egoera sozioekonomikoari erreparatuta, langabeziak behera egin du. Azken urtean, Lanbiden izena emandakoak populazioaren 6% inguru dira. Emakumezkoak gehiengo dira langabeen artean. Egun, Urduñan dauden 118 langabetatik 69 emakume eta 59 gizon baitaude. Langabezia gehien bat 45 urtetik gorako populazioari eragiten dio, eta hauen artean emakumeei batez ere. Aiaraldeko gainontzeko 8 udalerriekin alderatuta, Urduñako langabezia tasa baxuenetakoa da. Per capita errentari erreparatuta ordea, Urduñaren egoera desente okerragoa da, bigarren daturik baxuenak ditu eta. Biztanleko barne produktu gordinari dagokionez, Aiaraldearen azken lerroan dago Urduña, gure udalerriko aktibitate ekonomiko eskasaren adierazle dugu.